Gainera, horrelako ekintzetan, askotan norbere gain jarri izan da zama, poliziak esaten dizunen. Zuk kenduko duzu erropa edo guk kenduaraziko dizkizu erropak. Momentu hortan askotan ez gea ohartzen zenbateraino urratzen duen horrek gure intimitatea, biluztasun horrek, zen torturapean bestelako eraso fisiko askoz bortitzago beldurrean ez gaude, eta momentuan, esan du, bueno, hau bakarrik bada, baino gero ondoren hitzeitean jabetzen gara, ezta? Horrek ere ze inpaktu izan duen. Bortxak eta mehatxuak dokumentatu die Arrasaten egindako liburu hontan, biluzik eta polizia talde batez inguratuta dagoen emakumea mehatxatzen dut poliziak esanez. Bortxatu egingo zaitugu. Imaginatu nola egongo zaren azkenekoaren txanda iristen denean. Eta sinistarazi digutenez, bortxaketa badela gertadakigu okerrena edozein emakumeri bere bizitzan, poliziak egindako mehatxu hori gainera amplifikatu egiten da gure baitan. Ugalkortasunari lotuta, amatasunan proiektua zartatzen saiatzen dira, eta horretarako indarkeria erabili da gorputz atal jakin batzuetan, ugal aparatuai kalte egiteko helburuz bereziki, eta gainera hitzez adierazizta. Gu arduratuko gara, zuk ez dezazu numerik izan. Edo horri lotuta ere, seme alabantzako ama ona ez izatean akusazioak jaso dira. Eta guzti honik gehitu behartzaio, kolpeak, poltsarekin edo baineran itolarria sortzea, beste indarkeria batzuen lekuko izatera behartzea, loa edo jana galaraztea, eta hitzez azaltzeko hain zaila den, baina pertsona barrutik suntsitzen duen tortura psikologikoa. Olaz baino beitiak bere liburuan seinalatzen duen moduan, torturapean jasandako indarkeria matxistak, beste indarkeria batzukin pilatu eta efektu biderkatzaileak sortzen die. Izan ere, gure gorputzak hainbat biolentzian estadioak lotu egiten ditu eta zauri zaharrak berpizten zaizkigu. Orduan, emakume torturatu batzui, torturapean, nolabait berpiztu zaizkie zauri zaharrak eta lehen jasandako beste indarkeria sexista batzuk azalaretu zaizkie. Eta baita alderantziz ere, ezta? Torturaren ondoren bestelako indarkeria matxista batzuk bizitzerakoan berriz biziareazi tortura hori. Eta, esan dezakegu, bakoitzan biografian indarkeria matxistan esperientzia hau, tortura beste geltoki badala gure bizitzako indarkerietan. Eta lekukotzen atala pixkat bukatzeko, galdetu nahi nizuen, aldakizuen nola eman deun lekukotza askotan, ez da? Pertsona askok inolako laguntza profesionalik edo bestelako zaintzaik gabe eman behar izan ditu gure lekukotzak. Eta horrek ze pentsatu ematen digu. Uste deu desoreka handi badaola. Alde batetik, testigantzak emanez eta sexu tortura salatu urte luzetan emakumeek indako alegin erraldoi badau, eta horren parean desorekan ikusten deu Euskal Gizartean erreakzioa batzuetan. Zein da zailtasuna Euskal Herrian sexu erasoak eta bortxaketak tresna eta praktika politiko gisa irakurtzeko. Zergatik gea ikusezina gaur egun oraindik emakunderentzat genero indarkeria politiko bizi izan deun emakumeak. Eta lekukotasunak funtsezkoak izan die gauden lekura iristeko, baina gorputza jartzeko ariketa zaila izan da, zaila da gaur egun oraindik, eta gainera gure torturatzaileak impunitatez jarraitzen duen. Jarraian abestuko iteu, Ane Zuazu Bizkarre Inarrak Arrasateko libururako sortu zituen kopla batzuk. Aitortza eta erreparazioa. Zauri bada zalmintza, zauri bada zalmintza, librea da berbagintza, sinesten gaitu da hemen, lehen da biziko baldintza, lehen da biziko
salmintza. Ez gaude zauri gabeko, ez gaude zauri gabeko, baina izanik sareko, mindenak izan litezke, berdinez baina pareko, berdinez baina pareko, ez gaude zauri gabeko. Kontatzen dugun aldiro, kontatzen dugun aldiro, errelato bat berriro, bozgoran egindakoan, bihurtzen da kolektibo, bihurtzen da kolektibo, kontatzen dugun aldiro. Sinestetik badiogu, sinestetik badiogu, argi entzuten diogu, errentea ere bada, errelatorako modu, errelatorako modu, sinestetik badiogu. Funtsezko zaizkigulako, funtsezko zaizkigulako, sare eta errelato, aldarrikatu ditzagun, beste ehunka horrelako, beste ehunka horrelako, funtsezko zaizkigulako. Baina tortura ez da komisaldegian hasi eta bukatzen den gauza bat. Eta zer esanik ez bere ondorioak. Askotan, tortura bezain efikaza izan daiteke torturatua izateko mehatxua eta beldurra. Edo atxilotu eta inkomunikatuta egotea eta inguruko inork ez jakitea. Hori ere larritasunez bizi izan dugu. Hasiera batean, torturarik bortitzenen espazioak atzean ustean, askapen gisa bizi daiteke kartzela, baina hor ere beste tortura zuri edo psikologiko bat presente dago etengabe, bere genero sama gehigarriarekin. Indarkeria politikoak biktimak eurak kolpatu eta izutu ez ezik, herritarren segmentu ideologiko zabal bat ere izutzeko alegina eta intentzionalitatea agerikoa izan du. Zigorgabetasunak gainera, izu hori terrore bihurtu du eta zigorgabetasun marginak bereziki handiak izan dira tortura kasuetan. Guardia Zibilak batez ere, baina baita Polizia Nazionala eta Ertzaintzak berak ere, Euskal Herrian beren biolentzia kapitala bildu dute 20. mendean zehar. Kapital hori oso eraginkorra izan da izua edatzeko eta testigantza askotan agertzen den moduan, izu kolektibo hortaz baliatu dira. Guardia Zibila hitza entzutearekin batera urduritzen gara euskaldun asko. Zerrenda beltz batean 100 gazte ginen atxilotzeko gunearen zain bizi ginenak, egunetik egunera ahulduz. Poliziaren etengabeko jarraipenekin bizitzen, lo egiteko zailtasunekin, gau horretatik pasako ez dela pentsatuz. Batzuetan nahiago genuke hurrengo atxilotua izatea, etengabe beldur horrekin bizitzea baino. Hauxe da, 40 urteko torturaren impunitateaz, kontziente izateak daukan suntsitzea ahalmena. Beldurraren inbasioa, bakarrik egoteko beldurra, egingo dizutenari beldurra, jasateko gai ez izateko beldurra. Torturarekiko beldurrak ondorio pertsonal eta politikoak ditu. Militantzia utzi, gaixotu edo hautsi, edo deserriratzeak dira ezagunenak. Eta horiek ez daude kuantifikatuak, ez eta behar beste aztertuak ere. Oso gutxi hitz egin izan da torturarekiko beldurrak politikoki desmobilizatu dituen herritarrez. Zein arreta gutxi eskaintzen diegun torturarekiko beldurrak apurtu eta gaixotu dituen pertsonei. Torturak
torturatuen gorputzetan utzitako ondorioi dagokionez, Iñaki Barrutiaren liburuan adierazten da, torturaren ondorio psikologikoi dagokionez, tortura bizi izan duen pertsona batek behin da berriro esperimentatu dezakela gertaera traumatikoa. Amets errepikak horren bidez, urarekin lotutako sekulako beldurraz, edo zein poliziaren presentziak dardarka jartzearekin. Torturaren ondorio fisikoenak aldiz, lausotzen joan daitezke eta gainera urteek aurrera eginala, tortura mekanismoen aztarna fisikoak neurtzen joan dira. Basakeria fintzen edo sofistikatzen. 80ko hamarkadatik aurrera tortura politikoaren ildoa aldatu egin zen Espainiar estatuan. Ikusezinagoa eta frogatzekoa zailagoa izan zedin. Batez ere, salaketak auzitegitara iristearen ondorioz, torturaren praktikak aldatuz joan ziren. Euskal kasuan praktika batzuk desagertzen hasi ziren, hala nola, bainera edo asfixia bustia. Eta horren ordez, Espainiako polizien artean poltsa edo asfixia lehorra gehiago erabiltzen hasi zen. Azken finean, aztarna gutxiago uzten duten eta eraginkortasun bera duten praktikak lehenesten hasi ziren. Tortura modernoa, inkisizioarekin edo konparatuta, teknika bat da, zientzia bat. Ez da jankerra, ez da ingordina. Biktima urratsez urrats puskatzea bilatzen du, puskatu arte, eta prozesu horretan tortura psikologikoak hartu du protagonismoa. Eta torturatuak gehienetan tortura fisikoa kontatzen du, izan ere nola kontatu tortura psikologikoa. Tortura gero eta psikologikoagoa eta neurtuagoa bihurtu zen eta horrek zalantza eragiten dio torturatuari ere, ea esperimentatutakoa tortura izan den, ala ez. Eta zalantza horrek tortura ez salatzea ere ekarri du maiz. Guzti honek, torturaren aplikazioa efizienteagoa bilakatu du. Euskal Herrian, gero eta gehiago aplikatu dituzten praktiketako batzuk izan dira adibidez, Guantanamoko irudietan ohikoak diren zentzumenen gabezia. Erakutsi beharreko aztarnarik gabe zailagoa da salatzea, zailagoa da frogatzea. Emakumeoi indarkeria matxistaren adierazpide askorekin gertatzen zaigun antzera. Duela 15 urtera arte sistematikoa zena badirudi erabat ahaztu dula. Ematen du lanbro itxi batek estalidula gure iragana edo amnesia jota gaudela. Batzuontzat herenegun pasazien gertaerak die eta orain gazteak dienentzat igual guztiz arrotzak. Kulturaten liburu aurkeztu genunean, benetan faltan botanun jende gaztean presentzia, eta horregatik gaurko ekitaldia antolatzeko garaien batzuk bakizu ez pelmada eman deten gaztei ona hurbiltzeko gonbidapena eginez. Aurretik, Sonia eta biok ere Aramaixoko gazte asanbladakin elkartu ginen ostiral batez eta gaia landu genuen. Eta azkenean amnesia horri aurre egiteko ezinbestekoa da transmisio egitea. Eta transmisio egitea bada nire kezketako bat, gure aurrei adibidez nola kontatuko dieun, ezta? Herri hontan tortura sistematikoa izan dela eta gaina emakumeon kasuan nola ondan genero indarkeria eta sexu tortura ere presente egon diela inkomunikazioan. Baina transmisio lan hau ere ez da ariketa individuala. Horretak ore behar deu tribua eta behar diteu parkeko amak eta gurasoak honetan aliatuta. Eta tresnak ere behar diteu transmititzeko. Eta bihotzez eskertu nahi diet Nekane, Iñaki eta Juan Ramoni liburu hontan parte hartzeko aukera eskaini izana eta egin duten lana. Oso modu txukunean eta oso modu sakonean jasota gelditzen da, eta uste dut oso baliabide garrantzitsua izango dela, inposatu nahi duen narratiba ofizialai aurre egiteko eta etorkizuneko belaunaldiei transmititzeko. Beraz, torturak, genero mandatuak iraunarazteko mandatua ere badaukola argi dau. Gizonen bidelagun edo zaintzaile nahi gaituztelako, ez borrokatzea erabaki dugun subjektu gisa. Eta emakumeok, rol horreitatik kanpo egotiarren, zigorra tortura sexista dela. Horregatik, eskutuan dirauten eta gordearazi nahi dien biolentzien inguruko memoria kolektiboa egiteko
argitaratutako liburu edo bestelako euskarri eta espazioak ezinbesteku edie. Ze estatuek ondion, indarkeria matxistan makinarixa martxan daukolako. Eta ariketa hau, guk inbiou. Indarkeria matxistan inguruko irakurketa eta partekatze hau gure gorputzetan gertatu da. Eta ezin dugu, emakumion izanian utzi, estatuak indaixen edo gizonezkuek indaixen. Ze emakumiok jasandako jasarpen sexista, esan bezala, gure gorputzetan gertatzen da. Beraz, gaur ere elkarrekin memoria historiko kolektibo eta feministarako beste urrats bat eman duela esan geinke. Emakumeok boteretzeko, alduntzeko beste pauso bat emun duela, eta emakumeok gaur be hitza hartu duelako, entzun gaitxu zuelako. Alata be, garrantzitsua da kontutan hartzie, indarkeria matxistak eragindako minaren erreparaziorako ekintzak, gaur bezalako ekintza, emakume bakoitzantzako ezberdinak izen leikiela. Danontzat ez dau berdinak balixo. Ze ekintza danek ez daukie beti ondorio berdinak pertsona guztiongan. Beraz, erreparaziorako ekintza eta bidiek pertsonalizatuak izan bidie. Eta bide batez, oinatin egon ginen, lehen komentau dutez, aurreko ostiralien olatzen zuten, eta, ideia bat partekatu zauen oso interesantie pentsau jakuna, eta egun honetan hausnartzera eraman gaitxuna, ez? Guardia eta retaguardian kontzeptuek edo horren atzien ulertzen duen horrein inguruko hausnarketa ekarri zauen. Uste dugu, eta berak beholan partekatu da, zalantzan jarri zauen, iruditegi hori oso ikuspegi androzentrista batetik itxen duen. Eta hortarako bi adibide karri ditut, adibidez ez, zelan ulertzen dugu, zelan ikusten dugu sozialki, garai baten ikurrina, menditorntor gainien jartzien ekintza hori, seguramente gizonezkuek indako ekintza, eta zelan bizi duen, edo zola rekonozitzen duen, edo zelan jartzen duen balixoen ikurrina hori josi zauen emakume horrek indako ekintza. Eta ordutan kontatzen bau, ez dakit, ez? Igual zalantzan jarri gainke hori begiratzeko modua, edo balixoen jarteko modu hori. Gogora etortze jabe greba feministetan, batzuk mikro hartzen dugu, plazara irtetzen gara, jende aurrian gure, komunikau politiko ideologikoa aurkezten dugu, jende pila badau guri begira, ez? Badauko rekonozimendu edo balixo bat soziala, baina badaz beste espazio batzuk, non tertulixak, herritarrekin elkartzeko tertulixak antolatzen ditugun, elkarrentzuteko goxo, espazio goxoak eraikiz, bizkotxuak inaz, etxien, poliki-poliki, suabe, denbora hartuz, kafia prestatuz, espazio horrek zaintzeko lana, guardia edo retaguardia. Hausnarketa hori gure gauen ekartzie, inbizibili dien lan horreik be, arlo honetan be, rekonozitzen azteko garaia ere badalako. Eta pixkat gaira bueltauta, badauku adibide asko, dirua lortzeko kanpainak antolatzen ibili den jendia, tortillak itxen, dirua ataratzeko, presoak bizitatzeko, bizitak antolatu itxen indaudienak, manifak antolatu dituztenak, pankartak prestatu, pankartak eutxi, plazan hitz itxen gabitzen bitxartien gure seme-alabak edo aurrak zaintzen egon dien pertsonak, eta zaintzarako ekintzak antolatzen egon dienak. Beraz, borrokaren ikuspegi androzentrista ere gainditu behar duela uste dugu, ikusgarriak ez dien lan horrek ezinbestiek dielako eta gehienetan ez ditugulako errekonozitzen. Beraz, eskerrik asko, isil-isilik lana indozuen guztiei eta eskerrik asko baita ere zuen hautsan bitartez Euskal Gatazkan irakurketa kolektiboari ikuspegi feminista txertatzeko lana indozuen guztiei. Eta bukatze aldera, pare bat hausnarketa, bata biktimen inguruan, ezta?
Tortura sufritu duen pertsonak jabetzen gea gure eskubideak urratu indiela, eta horrek giza eskubideen urraketa baten biktima bihurtzen gaitu. Baina aldi berean uste deu, biktima kategoria horrek despolitizatu egiten gaitula. Orduan, fokoan jarri nahi deun, bi aldiz pentsatu behar deula, ezta? Gure mina erakusteko beharra badaukeu, baina batez ere gure zapalkuntza eta gure aukera politikoa da erakutsi nahi deuna. Orduan, zentzu hortan, biktima deserosoak gehala ohartzen gea. Eta gaur egun bizidun baketzean paradigma hontan, diskurtso batzuk zentsuratzen die eta horrek motivazio eta proiektu politiko alternatibo batzuk ikusezin bihurtzen ditu beraz, biktimak ala borrokalagiriak, ezta? Ze paperetatik jokatu nahi duen. Eta beste hausnarketa zen terapia, osatzea eta berrosatzean inguruan. Askotan ateatzen den galdera, edo igual altuan ez da egiten, baina, maila pertsonalean olako egoera bati aurre nola egiten zaion. Hitza hartzea, lekukotza emateko bete behar moral horri eustea, pairatu duen violentzia horri bere zentzu politikoan lantzea, hori ezinbestekoa izan da niretzat osatzeko. Orduan, plazan hitza hartzeko dauzkeun aukerak eta zirrikoiek arduraz hartzen ditu. Eta naizta askotan larruz kostatu, eta gaurko ekitaldia antolatzeare luze kosta zaigu, ahots kolektibo horri espazio bat egitea ezinbestekoa da. Ze gune seguruak sortzen dienean tortura azaleratzen da, eta pertsona bakoitzak pixkanaka bere bidea egiten du. Torturatu berritan, kartzelan, nerekin eukial izan nuen gitarra hilabete batzutan, eta esango izuet zeintzan nere terapia. Gurutze jantziren eriotza abesten dio Anje Dualde kanta baten, eta hoxe zen nik nere buruari negarre egiteko erabiltzen nuen kanta. Korapiloak pixkanaka desegin egiten die, ahotsa eztarrian gora igotzen denean. Eta polizia gorputzetik ateratzen da musika eta vibrazioak gure eunak eta muskuluak askatzen ditunean. Kantu honek emakumea atxilotu eta torturatu baten lekukotza ematen digu. HB-ko zinegotzia, ekimen politikoan parte hartzaile zena. Esaten du kantuak, zuek ez egin negar, eta hor ikusten dugu biktiman iruditik urrun kokatzen dela emakume borrokalarioi. Eta esaten du baita ere, gezurra diodanik ez didazu esango, eta hor torturan egia aldarrikatzen du. Gurutze jantzi gerategi, 1983ko irailean hiltzan Guardia Zibilan Treskantoseko komisaldegian torturan orondorioz. Eta lehen transmisioa zitzein neunean, ni gogoratzen aiz amezketan nuntzeuden guritzen eriotza salatzeko pintadak. Eta hori ere bada paretetako memoria. Handik 16 urtera ezagutu nunik Treskantoseko komisaria hoi, eta justu data hauetan azaron bukaeran atean nintzen handik espetxera juteko. Aste hontan bete die 40 urte Mikel Zabaltza hiltzula Guardia Zibilak, biharri izango da Arbaizetako holan ekitaldia, eta biziri gaude, eta hotza jartzeko prest. Komisaldegian hiltzitzu zenangatik, eta gure ondorengongatik. Eta berriz ez gertatzeko bermeak lortu nahi ditugu. Oain arte bakarrik abestu dut eta gaur... Oain arte bakarrik abestu dut. Kulturaten ere abestu nun, eta gaurkoan taldean ningo du. Eta hau urrats bada. Haundia. Amaitu da guztia, urgain barean nago, itxasoan arago, eta atsedenago. Gezurra diodanik, ez dida
zazu esango, iruditzen banauzu, ordu batzuk lehenago. Mil esker roierio, salbatu nauzulako, ukanazazu otoi, beti zure meneko. Zuek ez egin negar, isilak diraueno, oraino bekinago, haien eskutan baino, jo naute, hil naute, irten biderik etzen, jo naute, hil arte, itzul biderik etzen, honena, hiltzea, zela hartu nintzen, neronen gorputza ere, ez nuen ezagutzen. Utz nazazuen eure, amets gabeko lotan, oroitu nazazuen, sehaskako bertxotan, bizitzaren batera, berriz hitzartzekotan, ez nazazue piztu, gorputz apurtu ontan, jo naute, hil naute, irten biderik ezen, jo naute, hil arte, itzul biderik ezen, honena, hiltzea, zela hartu nintzen, neronen gorputza ere, ez nuen ezagutzen, ez nuen ezagutzen, ez nuen ezagutzen. Bueno, eta bukatzen hasteko, aipatzie, bueno, otsailaren 7an, Intxaurrondon, tortura feminismotik erreparatu jardunaldiak antolatu diela. Izan be, feminista gisa indarkerian matxistak pairatu dituzten emakume guztien erreparazioa nahi dalako, baita tortura jasan dituztenak ere, eta edozein berregitek pertsonala bezain kolektiboa izan behar dauela sinestuta gazelako, eta horregatik, bueno, antolatu die jardunaldi horrek. Guztion ardura dalako torturan erreparazioari ekitea. Beraz, bueno, badakitzue. Eta, bueno, ontxe ideie da tartetxo bat zabaltzie, galderentzako, hausnarketak partekatzeko, beste ahots batzuk entzuteko. Eta, bueno, badakigu erreza ez dela, ez? Baina, bueno, etxien gaz, herrixen gaz, goxo gaz, beraz, bueno, eskertuko elkarrizketatxo bat zabaltzie. Eta bestela be, zerbait esatie nahi bozue eta osgoran esposuen nahin, badaukotzue kanpuen horre kuadernotxo bat, boligrafuekin, nahi dozuena adierazteko eta jasoko intimidade horretan. Eta, bueno, jakitun bagara, indarkerian matxista edo eta errepresioaren ondorioak, jende gehiagok ere jasan dauela gure herrixen, Aramaixon, eta espero dugu, gaurko saio honek atie zabalduko dauela olako antzerako bestelako ekimen edo espazioei.